Uf, borborro honekin ere ezetken zen eguerdiko hamburguesaren ketchup zaporea. Ketchup zaporea? Bai. Nola, ketchup hamburguesari? Bai, zuk zer bota diozua. Ba, normalean nik edo mundu guztiak maionesa pizkat eta ketchupa patatentzako, baina. Bona, ez hori kortu galan. Eza, nik beti bota izan diot ketchupa, eta maionesa patatei. Ba, ez ez egoa. Edo biak hamburguesan, baina ketchupa gehiagorekin. Zer, maionesak zapaltzen du ketchuparen zaporea. Baina hori ez da saltza bat, dira saltza naste bat, popurri bat. Bueno, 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 zapore... Onge etorri gure, deba, tera. Ei, nun gaude? Gaur Itziarren, omen. Bo, nik ez daukat argi. Itziar, deba... Entzun dago berdin-berdina direla, hasi gertzik. Ah, dara ze aldea gaztetxetik gaztetxera, ez? Eibarkoa hain handia eta hain itxusia, eta bengoa hain txikia eta hain polita. Bai, gu ere kolorekin etorri gara hor. Bai. Gante. Gante, di. Ei, bartze pasazen? Ah, ba, atzo Eibarren lehenengo finadorrekoa jokatu zen, plazatik gaztetxerako lehenengo finadorrekoa, eta hiru pasatu ziren ondarrun jokatuko den finada handira, eta gaur bigarren finadorrekoa daukagu hemen bertan deban. Eta nolak antatu behar dugar? Jak, ikus dezagun! Aitor Zubikarai. Ia honek ere ez daukan IBF-eko gorputza. Kanpotik betea eta barrutik utzi. Ane Belokizaleo. Zortziko txikia handeja da eta abaneran arrotu. Manez Astigarraga. Baratze bat nahi deizutegin kantatzen du, baina urbanita bat da. Antxon Aizpurua. Antxon? Antxon. Antxon? Anton. Antonio? Antuan? Oiana Arana. Arana, Oiana, Basoa, Zelaia, kontraesanez jositako bertsolaria. Odei Irigoien, bertsolari despertziatua. Berak ere ez dakin nola iritsi den ona. Bukatu da saioa eta hemendik goitik ikusten ditugu gaurko entzule guztiak. Así que salto batean joango gara jakitera zein den euren iritzia. Noski. Ez, ez, ez. Hori ez. Kantatzen hasi baino lehenago ja jaso dugu saria. Jarri digute maian gainean Jesu Kriston afaria. Horrelako ensaladarikan nengoen inoiz jangabia. Bazituen letxua, tomate, kipula eta baria. Ze ondo nagoen zerrangan. Bai. Aupa. Aupa, ze moduz? Mejor olik, eh? Ondo, baina pozik. Ah, konforme, bai. Guke zantza bat daukagu. Zeinekin sentitzen zara identifikatuago? Bob Marley, zure errazten gatik, Bob Dylan, doinuagatik,
Edo entzaladako bariarekin. Entzaladako baria, duda barik. Bai. Baratza egitea ez da broma, da oso gauza serioa. Lehengo lana beti hartu behar, da planifikazioa. Egia esan odeik badauka baratzerako trukoa. Beti atxur bat harrapatzen du baina beste modua. Hiru ordu igaro ondoren, atxurra gora eta bera. Landatua hazi bitartean guazen trago bat hartzera. Bueno, Manez, zorionak, ondarruko finalean egongo zara, zezintzazio gaurko zaioan. Ikerri ja, gaztetxia jota lepo beteta zehon, da herriko etxeko platera izan da, ja, disfrutatu bernun zaio honetan, da gaztetxia egitea esan desente bete da, eta guztu da ematebu. Ondo, eta, bueno, ikustut eskutan badaukazula eman dizueten saria, lehen esan duzu eta honekin kirol gutxi ingo duzu, ez? Ba, oparitzeko asmoan ekan egitea esaten nahi bazu, baina bestelare ez kirol asko ikan ingo. Publizitate eta hoiekin bada nahikoa etekin. Eta ibili naiz ni nahikoa Ferrariren kotxeekin. Bizi osoan sekula ez dut frenua zapaltzen jakin, ta ordaindu dut oso-osorik ezkerreko hankarekin. Nahikoa susto hartu genuen, zuk paretura jotzean, baina bueltatu behar zenuke ona denbora motzean. Bueltatzea hobe izango dezu pentsatuz gero hotzean. Ta eskertuko didazu gero podiumera igotzea. Opa, ne, lehenik eta behin zorionak. Zela sentitu zara holtza gainera? Ondo, nahiko gustora, egia esan. Puntu erantzun baten erdi hola gora berak eta bakarkako nire nahiko gaiai nola heldu ezin jakinda, baina nahiko gustora horrekorre bai. Eta aukeratzekotan, zein izango zinateke, lore bat edo liburu bat? Oh, liburu bat igual. Eta zein? Zein da zuen gustukoena, hola? Boa, ni naiz hola bertxo liburu kasko irakurtzen ditu noietako bat, ez? Hola, nahiko bertxo friki horietako bat. Odolaren mintzoa, didez. Odolaren mintzoa, izan daiteke. Oe kontutan ene, zenbait enbarazu, kasu honetan nik pa, ez dut eingo kasu. Nik zuri liburu bat oparituz aizu, bestelare etxean lore bat daukazu. Politiago batekin nengoke hobeto, baina bazpadara da ez nagoke jatzeko. Liburua neretzat karrita kontento, nere txeko loreak hobeto zaintzeko. Ausardiakin zoaz gainera aurrera, zerbait bota didazu gustora gainera. Hobeto besteren bat eta gero okeba, ba oino pari gabe geratuko zera. Antxon,
Etxekoa, Antxon. Antonio. Antxon. Antxon. Etxekoa izan da zoa zuzentzazio bat, bertxotarako baino, mikroa jartzeko ego zarela holtzara. Teknikari ibili zarela saio osoan. Antxon, mikroaz galako. Tekniko bakarra naiz. Lander ez gixako. Ba, gai jartzaia nahiko diskapazita bat okauzaku, eta saioa zerane hartu mikroa beretzako, baina gehozti behutzi mikro danak abiltzen, da norrek egin bertzun, gertuen. Beraz, esan dezakegu, saioa joan dela ondo, zuri esker. Bai, esan lehike bai ez, saioko hor puntxan izan eizela. Da, geho ez du eskertu baino bai, nizan ez. Bueno, ondarrura igual kantura ez, baino mikroa jartzera eta jendea laguntzera bai. Bai, bai, tekniko bezala ni neule lengo juten. Kaixo ertzaina izan behar naiz, eta azedesen gaino, Antxon baino zu nola iritsi, zera horrela onaino. Bai, bai, badakit dena ikusten, dezutela orain laino. Lanikan eza okerrago da, txakurrizatia baino. Talantxarrena hause degula, badakit nik lan denetan. Ta alko banu utziko nuke erori gabe penetan. Baino bentajak ere baditu pentsazuen barrenetan. Zuen isunak kenduko ditut, barkamenan ordainetan. Lander, Plaza Di Gaztetxerako gaurko gai jartzailea. Posible da zu izatea Plaza Di Gaztetxean momentuz egon den gai jartzailerik originalena? Originalena ez dakit, baina nik ustez hobetuen hidratatuta ona baietz. Ba, guk badaukagu emaitza. Eta ez da gilakin nahi duzun. Oh, esan, presiori gabe. Baina misterio bizkate eman behar diogu asuntuari. Txan. Ondarroko finalerako txartela zeitzu lortu duten esango dugu. Zeke, danak, venga. Txan. Oiana, sorionak, saio bolo... Rikasko, benetan, eskerrik asko bai. Benetan, saio bolo bila gorkoa. Rikasko bai, super gustora. Gustora egon zara. Super gustora. Bai, txon. Sorionak, oiana, jakin dugu zuzinela, Eskerrik asko. Gustora? Ez, egin xerestan ez. Ez? Bueno, baino, olakotan... Hobe izaten da dena aztu eta ez, beste modune batean ospatzea. Hobetan hobe da meritua iztia ipasetia, ez? San Ferminetan gertatzen dira, makinatxo bat alako, gero nigana hurbiltzen dira, isurtzera hainbat malko. Beratzi urten eta kejaka, hainbat jende, hainbat marko. Batzuk gehiegit eta besteak gutxiegian dalako. Batzuk gehiegi eta besteak gutxiegian dalako.
naiz erabaki hori hartzea neretzako zan normala eta oraintxe sentitzen naizen txukuna eta formala lasai oraindik geratzen zaie audientzia nazionala ta jakizue arek guk baino zulo gehiago dauzkala ta jakizue arek guk baino zulo gehiago dauzkala. Hau Baitor, zorionak. Zerri asko. Erakutsi duzu zure Itziar maitea asko maite duzula, baina zer da Itziar? Peajea baino gehiago da? Ez da, peajea baino gehiagoa, baina behin territorio hostia etorrita hori erakutsi horko, ez da. Ni uste bahala, baina bueno, behitza erakutsi bahala. Gustora Deban iraztako saioarekin? Bai, bai. Behin kontrako herrira etorrita ondo, ondo. Pasatzia da ondo hartzea, ondo hartzea. Horain finalan ze intentzio, pankarta ikustearekin nahikoa edo? Bai, bai, igualtzain, sortzi potoin are, pankartak hartzen bai, eluro beteta. Bueno, ba, amaitu da Debako ere bai, eta finalera pasatu diren bertsolariak, Manez Astigarraga, Aitor Zubikarai eta Ane Beloki. Atzo, Eibarren, finalera ere pasatu ziren hiru bertsolariak, Urko Arregi, Oier Etxebarria eta Jokin Bergara. Eta ezaztu, final handia maiatzen 12an izango dela Hondarruzko gaztetxin, eta gu ere bertan topatuko gaituzu. Ondo baldin eta zintu. Gaurre Itziartarrek jozen bat etekin Nini juan tokira berreun bat nerekin. Dana errezagua dalako zuekin, baina nola nahi deten segitzia berdin. Ondarrura gutxinez pankarta batekin. Ondarrura gutxinez pankarta batekin. Hola, Aitor!